Listo, ba, orduet. Esan bezala, utzi zaidazu, fantzan hasteko rollo guzti hori nolabait, perspektibarekin ikusita, zer egin genuen joan zen astean. Formula rollo guzti hau izan zen. Elkartu genituen bi harriko eskoroiek dopatuta, elkartu bakarrik, eta elkartzeagatik bakarrik, aztertu genituen, badakizu horre, kargak, eremua, tal, ez da, eskematxo bat erabili genuen, eta ikusi genuen eremu elektriko hori integratuta, 0,7 voltioko tenskio bat sortzen zala bakarrik elkartzeagatik, hor barruan. Eta karge mobida guzti horiei badakizue. Eta bertan, naiz eta korronterik ez egon, ez du esan nahi kargak ez daudela mugitzen. Hemen dauden zulotxoak eta elektroiak elkartzen jarraitu behar dute, baina sortzen da eremu elektrikoak ere eragin behar du kontrako korrontea. Beraz, bat eta bestea berdina dira, osotara 0. Gero, polarizatu genuen PN hori zuzenean. P-ari positiboa eta honi negatiboa. Eta orduen, hemendik, desagertzen ziren hemen zeuden elektroiak, oraindik zulo gehiago sartzen ziren. Hemen zulo pila bat. Hemen oraindik elektroi gehiago sartzen ziren. Desagertzen zen hemen genuen eremu elektrikoa, hau ere aztertzen genuen eskema berdinarekin. Eta eremu elektrikoa, hemen 0,7koa genuen hemen. Zuzenean jartzearagatik hau desagertzen joaten da txikitzen, murrizten. Eta hemen korrontea hasten da pasatzen. Baina korrontea da material horien karga libreena. Hemen ditugu zulotxoak arutza joaten, hemen elektroiak arutza joaten, eta hemen elkartzen dira, Hemen gertatzen da Jesu Kriston festa. Joaten dira, elkartzen. Arutza joaten diren zulotxo guztiak, eta hemen diratozen elektroi guztiak, hor elkartzen dira, eta desagertzen dira. Eta osotara korronte bat daukagu. Kasu honetan korronte mota difusiokoa, konzentrazio ezberdinak ditugulako, da. Eta hemen erdian, desagertzen da hor daukagun esia, eremu elektrikoa. Eta, hemen daukagun parametro garrantzitsuena korrontearen ikuspegitik da material horren resistentzia. Bai bat alena, bestea da, hauxe izango zen ideia nagusia. Eta gero, eskema berdinean, polarizatu genuen inbersoan, aztertu genituen eskema guzti horiek, grafika guzti horiek, hiru kasutan berdina, eta hemen ikusten da, elektroiak onutzara karrita, zulotxoak onutzara karrita, hemen sortzen da, oraindik, zulotxoak hemen ioiak horlatxe geratzen dira, eremu elektriko hau potolo hau sortzen da, atera genituen grafika berdinak, eta bagenbiltzan nolabait hor barruan gertatzen dena guk gure makromunduan ditugun parametroekin lotzen. Eta ordu hemen, korronterik ez dagoenez, hemen gertatzen dena da, alderantziz, replikatzen badegu tensio bat, bertan karga hauek eragin behar dute barruan kontrako tensio berdina. Hoxe izango zen baldintzan garrantzitsuna, bi gu jartzen ari garena makromundua eta mikromunduak lotzeko. Orduan aritu ginen hauek ere aztertzen eta bar. Eta atera genituen hor barruan sortzen diren eremu pikoa, malda horiek eta dimensio horiek lotzen gure jartzen ari garen tensioarekin. Pixka bat aztertzen ikusi genuen, tensio inberso bat gehiago jartzen badegu, hau gehiago zabaldu, berda? Gehiago zabaldu, berda? Eta joan berda, eremu elektrikoarea onditzen da zabaltzen. Zer gertatzen da dopinarekin? Dopinare aztertu genuen hemen formula horietan, eta hemen kontrako zerbait. Gehiago topatuta baldin badago, hau da gertatzen dena, tensio aplikatzen badegu, eremu elektrikoa handiago izan berda, gehiago dopatuta dagoenez, hemen karga gehiago izan behar ditugu. Eta orduen dimensio txikiagoak behar izan behar ditugu. Dopinarekin, piko hori onditzen da, eta leku gutxiago behar ditugu gauzoiek egiteko. Bale, bazen orain, zerbait praktikoa egitea. Urrengo atala. Bat, hau izango zen PN junturaren gaia, mentxe genbiltzan PN junturaren geometria. Bat, 6. PN junturaren geometria zehatza. Geometria edo, nola izan berko diren, zehazki gauzak. Bale. Hemen diseinatzeko hauxe behar dugu. Guk nahi duguna, izango zen, hemen txejarri behar dut. Ia, hola gabitza. Bide guztia hartu dugu, gure diodoaren, PN junturaren tensio, intensitate grafika honetan, ikusi genuen zuzenean dagoenean, nahi kondo idatzen duela, oso azkar, badukagule hemen materialaren diferentzia hori tabar, eta orain,
Bagabiltza inbertsuan tentsia jartzen. Bagabiltza ubein inbertsuan tentsia jartzen. Eta ikusten duzue, hemen honek ez duela giratzen. Diodoaren gaian, beste kolore batekin jarri gut? Ez, hemen txe. Diodo garain ikusitzen duten bi diodo mota daudela. Rektifikadoriak, artezleak, ez dutela giratzen. Pum. Inoiz, R arte, VBR, break, azterlea jarri gut parentesian, eta hemen R inko zan, ziberenik, R arte. Guk inko dugu lana, tensio bajoago aukerekin. Eta zer beste diodo batzuk, hori zaila pasatzen zaila da, daukatela, VBR, break bat, zenerrak, eta hortik hasten dira berrizek gidatzen. Osea, edo gauza bat, edo beste bat behar dugu hemen inbertsu mundu honetan, edo gauza bat edo bestea egiteko. Orduan, hemen falta zaigu jakitea beste zerbait. Zer ari da gertatzen hemen, eta zergatik izaten zaio horri, break, bol. Bagabiltza siliziari eremu elektriko bat eragiten, barruan. Tensio hau aplikatuta, hemen eremu elektriko bat. Horatzen dut gure laguna materialak ezagutzen zituena, pues arek esaten digu, silizioak badauka eremu elektriko tope bat. Jasan dezaken eremu elektriko maksimo bat. Hau da, silizioak ez zindu jasan nahi dugun eremu elektrikoa. Baizik eta maksimoa daukagu hemen, adibidez. Hemen, max silizioarena. Daukazu berra, horretan. Eta bertan, gertatzen dena, hauxe da, barruan. Max silizio horretan, hauxe da gertatzen da. Gogoratzen baduzue gure silizioaren estruktura, adibidez horrelaxe. Horrelaxe genuen, gutxi gora bera, ja, nola geratzen zaidan marrazkia. Bertan bagenituen, N motatako material honetan dopatuta baldin badaukagu hemen fosforo atomo bat, eta honek sartzen du hemen elektroi bat gehiago. Baldin badago P horretan, boro adibidez sartzen digu hemen, eta honek egiten zuen azan hemen zulotxo bat sartu. Temperaturaren ondorioz ere bai, gogoratzazue, elektroi pixka batzuk, aleatorioki, ere ateratzen ziren. Demagun, hau, ateratzen dela, zulotxo bat utziz. Temperaturaren ondorioz. Hau da eskematxo bat, hau da errealitatea. Edo daukagu edo hau, horiek edo hor daude. Bale, pues hemen bagabitza orain, hemen barruan eremu elektriko kozkor bat jartzen. Eremu elektriko bat, norabide honetakoa. Eta eremu elektriko hori aplikatuta, hemen dauden kargatxoiek libre, ez daudela lotuta materialai edo beste atomoei, pues eragin behar dute, fosforoen elektroi hori arutza jatea, temperaturarekin sortu den elektroi hori arutza jatea, zulotxo hori arutza mugitzea, badakizu mugitzen direla zulotxoak ere bai, tak, pausoz, honena ere bai joan behar da arutza mugitzen, eta eremu elektriko horren ondorioz, pues, korronte bat sortu behar da, karga horiek hor daudelako. Bai, silizio kristalinoaren eskema, silizioa. Naztu ditut fosforoak eta boro, oza ez da realitatea, da bakarrik erakusteko orain txesan behar dudana. Atzeko eskema egin genuen ez da, silizio, jarri ezagun hemen silizio. Hau da, ikasi genuena, baina orain, aplikatzen badiogu, hauxe, gauza berri bat sortu behar da hemen. Eremu elektriko hori, hau baino altuago baldin bada, beste zerbait gertatu behar da hemen. Honek eragin behar du. Loturako balente horietan dauden elektroi horiei eman behar die energia lotura usteko. Eremu elektriko hau hortik pasatzen bagea, honek apurtu behar ditu gure kristalaren loturak. Orduan irudikatu ezagun hori, zengeti bai honen edo zein. Hau adibidez. Eta hau, pum, ateratzen da. Itxoin. Hau, utzi dezagun hemen. Hau ateratzen da. Honen ondorioz.
E ondorioz, E max ondorioz, ateratzen da hori, eta igual ere bai hau. Hau ere bai. Ateratzen da, uzten du zulotxo bat, eta hemen dago. Hori da, materialaren ezaugarri bat, gure lagunak egan diguri. Hemen digora, hori gertatu behar. Hauzi behar da, kristala hauzi ez, baina lotura horiek bai. Lotura batzu horiek bai apurtu behar dira. Orduan karga horiek libre daude oraintxe. Honi esaten zaio zener efektoa, hemendik pasatzerakoan horiek ateratzea, pues zener tipuak asmatuko zituen, zener efektoa, horregatik diodoak zener. Eta horrein, eremu elektriko honin ondorioz, karga horiek libre daude, eta horrein hasi berdia mugitzen horiek bezala. Hau joan berdarutza. Elektroi hori joan berdarutza. Elektroi hau joan berdarutza. Beha eske, eremu elektriko hori da horren altua, hauen mugimenduak sortu behar duela beste gauzatxo bat. Elektroi honek egin behar du topo honekin. Pamba. Jo behar dio. Eta horregatik ere, loturako balenteare apurtu behar da. Loturak apurtzen dira honengatik, eta ere bai, elektroiek beste batzuiri jotzeagatik. Pamba, jo behar du, mezulotxo bat, eta hemen egon behar dira, bi elektroiak. Jo dionak eta sortu den berria. Hemen berdina, pamba, jo behar dio. Eta hau esagitu behar dute beraien bidea, zulotxak atutza. Eta bigarren defekto berri honi, txiki duze. Bigarren defekto honi esaten zaio, erderaz, abalantxa. Euskeraz, igual, abalantxa utziko dugu, Abalantxa efektua. Pam, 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 gero eta gehiago, abalantxa. Utziko dut erderaz, Eta hori gertatzen da, hemendik pasatzen garenean. Orduan konturaztu zaitezte. Bagabitza gure PN juntura V tensio inbersoa sartzen, hau honditzeko, eta pum, hainatu egitezke rutza. Orduan gertatu egitezke, pues, hauxe zener efektua. Zener diodo bat izatea. Orduan, bi diodo mota ditugu. Bi diodo mota, rektifikadoriek, hauek. Rektifikadore horietan guk hau ez dugu nahi pasatzea. Az dugu nahi pasatzea, artezleak. Artezleak. Eta zener diodoak. Horietan bai nahi digula hori pasatzea. Bai, perdon, barkatu. Mentxe. Orduan begira. Bueltatu gaitezen formula ontara. V-in. Gogoratzen baduzte, hemen bagenuen eremu elektrikoa guk aplikatzen genion tensio ontara. Orduan hemen, gure kanpoko tensioa barruko eremu elektrikora. Hemen kalkulatu dezakegu ze kanpoko tensio inbertsoak ailegatzen da, egiten du. Eremua ailegatzea maksimora. Hemen sartzen baldin badegu hau. Balio maksimoa, Emax SI, hemen sartzen badegu, eta bakantzen badegu tensio hau, ikusi dezakegu ze tensioak eragiten du horrutza ailegatzea. Hemen txea, bakantzen badegu hemen txea, hauxe, V-in, eta ditu behar diot VBR, break tensioa, VBR, loturak apurtzen diren tensioa, eta hau bakantzen badegu hemendik, geratu bertzaigu, itxoine, epe ezan, bat zati NA, gehi bat zati NB, bider, hau, berbi. Max SI berbi. Behiratzazu, atera ditugun formula guzti hauetan. Jartzen badegu materialaren ezaugarri hau, jakin dezakegu kanpotik, ze tensioerekin gertatu behar dau. Ze tensioekin gertatu behar dau gure atomotan hor barruan. Eta tensio dago, dopaketaren menpe eta parametro horren menpe, besteak konstanteak dira.
Hau, PN juntura guztietan, esan bai. Exacto. Igotzen badegu tensio hau hemendik gora, zuk dituzu biharriko eskor. Dopatu dituzu nahi dituzun bezala, eta bestinikoak ja parametroak dira, konstanteak dira. Bakarrik dopatzearekin badakizu ze tensiorekin apurtu behar den. Eta horrekin aritu behar gara diseinatzen diodak. Adibidez, begira. Formula garrantzitsua hau izan behar da. Diodo azter artezletan, rektifikadoretan, nahi dugu hau ez gertatzea. Nahi dugu ez ailegatzea. Nahi dugu ez ailegatzea. Haunditzen dugunean tensio inbersoaz dugu nahi ailegatzea horretza. Osa, hauetan, nahi dugu tensio hau altua izatea. Nahi dugu hau altua izatea. Eta ben daukagun parametroa askatasuna diseinatzeko gure harria urtzen dugunean eta nazten dugunean fosforarekin eta buruarekin konzentrazioa da. Ordenen, hau haunditzeko, egin beharko genukena da gure harriko eskorrak gutxi dopatu. Gutxi dopatu. Gutxi dopatu. Hortxe gabiltza gure makromunduan, zeren horren ondorioz gutxi dopatuta begira, gutxi dopatuta hau jaitsi eta hauek ere. Gutxi dopatuta hau txikiago izan behar da, kostatu berzaio gehiago igotzea, tensio inbersoarekin, piko hori txikiago izan behar da, triangelu hori ere txikiago izan behar da. Orduan, lehendabiziko diodo horiek egiteko beharko genuke gutxi dopatu. Guzti honen ondorioa, lehendabizikoa. Baina hemen dago konpromiso bat. Begira, zer gertatu behar zaigu gutxi dopatzen badugu. Bueno, igual ez duzu gogoratuko, baina gutxi dopatuta resistentzia asko murrizten da. Orduen, diodo horrek funtzionatu behar duela superondo inbertsoan, ez digu egin behar zen efektua, baina gero, hemen dagoenean gutxi dopatuta dagoenez resistentzia hauek handiagoak izan behar dira. Gogoratzen baduzte lehenguneko ondorio bat hausia izan. Hemen dopaketa dago azpian, bat zati Q epsilon N. Orduen, hau guna da, ok, baina honekin, ojo, kuidau, ojo, zen materialaren erresistentzia hau handitu egin behar da. Ojo, eta gertatu behar zaiguna da, hemen, honentzat, hona denez, honendako izan behar da, resistentzia handiago bat, ikusi igual izan behar dugu, ez horren diodo portaera ona, hau, ez dugu nahi, orduan, konpromezu bat behar da. Horrentxe ikusiko dugu nola egiten den. Horrentxe ikusiko dugu zer egingo dugun, hau ez izateko. Aldiz, zener efektua izateko, behar dugu, VBR, hau txik bajoa izatea. Tensio bajoa izatea, zen nahi dugu hori gertatzea, eta nahi dugu tensio hori erabiltzea, zirkutak egiteko, tensioak egonkortzeko, eta bat. Tensio hori bajoa nahi badugu, egin beharko duguna da, hauek handitu. Hauek handitu. Hene, handitu. Zer gertatu behar da, kasu honetan? Handituta, hauxe, elegatu behar da, dena ona, dena ondo. Ez dago, ez da pasatzen ez ere. Hau, handitu behar da, baina abalantxatatzen ergertatu behar dira, hau esege txikituko dira, uste dut, ez da? Ez hauek ere, hene handituta, hau ez egiten zuten, txikitu, ez? Hauek handitu ere bai, ez? Barkatu. Txikitu, handitu ere bai. Beha, hemen hastu naiz. Hene handituta, hau handitu. Hor daukagu, eta hau txikitu, joe. Konparatuta. Orduen, begira. Kasu honetan, inbertsoan ez daukagu arazorik, eta zuzenean ere zeren asko dopatu dugu, eta hemen erresistentziak, materialaren erresistentzia, bajoa izan behar da. Beraz, dena okei. Bai inbertsoan, bai zuzenean. Osak, zen erdiodoak diseinatzea erraxago da, besteak baino, konpromezu bat aurkitu beharko dugulako.
Goazen orain orduen, jazkeneko urratsa bide luze honetan, benetan ikustean nola egiten diren diodo hauek. Laborategian izan behar duzuen horrelako diodo bat, edo gero beste, bai, laborategiak ere, bai. Nola diseinatzen den, nola bilatu behar dugun, konprometzu bat, behar dugu, dopaketa jeistea hau handitzeko, baina ezin dugu asko jeitsi zen eta hau handitzen den. Orduan zer egin dezakegu? Hauxe. Diodo artezlearen geometria, zehazki. Bat zeiatalan jarraitzen dugu, baina diodo artezlearen rektifikador geometria. Edo estruktura, edo gitura, edo geometria. Hemen, zer egin dezakegu, hau lortzeko, eta horren besteko resistentzia izan gabe. Hemen, gogoratu behar dugu, ez da gogoratuko duzuen, elektroiak sartzerakoan edo eta zulotxoak sartzerakoan, erresistibitatea askoz azkarrago hobetzen zen elektroiekin. Hau da, dopin berdinarekin, biharriko eskor, elektroiekin edo utzunekin, fosforo edo bororekin, konzentrazio berdinekin, hobeto gidatzen du elektroia dituenak, N motatakoak, askoz hobeto gidatzen du. Besteak okerrago. Horregatik, egin behar duguna da, jeitsi behar diogu karga libre konzentrazioa bakarrik N motatako materialari. Eta zulotxoak utzi behar ditugu gehiagorekin. Diodo hauek, diseinatzeko, egiten duguna da, zulotxo gehiagorekin dopatu materiala konparatuta honekin. Honekin lortzen dugu nolabait konzentrazioa jeistea, formula honetan hau handitzea, beste aldez dugu jeisten horren beste hor galtzen dan tensioa, resistentzia ez da horrentzen horren beste. Orduan, baldintza berri honekin, oso garrantzitsua, diodo mota hauetan, hau, kontuan hartzen baldin badegu hemen, begira orain egin dugu, hau baino handiagoa. Orduan hau txiki hau izan behar da, desagertzen da, eta geratu behar zaigu, N de horrazpian bakarrik, ez da? Bai. Diodo hauetan, VBR bagabiltzala onditzen, izan behar da orain, bat zati bi, permitibitatea, karga, eta orain desagertzen da edo bat zatieneak entzen badegu, bat zatien ere, bider, max berbi. Hola, segertuko zain horren simplea. Diodo artezletan, diodo rektifikadoretan. Orduan, honekin jolastu dezakegu, bakarrik honekin mantentzen badegu baldintza hau, honekin jolastu dezakegu hau hunditzeko gune egun baliora. Zer gertatu behar da orain? Hoxe gabiltza, ia. Horatzaz ez gertatu behar da eremu elektrikoarekin. Gauza da, gutxi dopatuta, hau handitu egiten zen. Asko dopatuta, txikitu. Hau da. Hemen genuen P, hemen genuen N, hau dopatu dugu pila bat, eta asko dopatuta, hau handitzen da, eta hau txikitu. Orden, dimensioak hemen txikiak izan behar dira, eremuarena, Berriz, N modan, hau oso txikia da, behaz hau handitzen da. Eremu elektriko honek izan behar du horrelako forma. Behar izan behar du leku pila bat, osotara horre egoteko. Hau dana formula guzti hauen ondorio, betikoa. Hau baina asko ez gutxiago dopatu dugu, eta hau horrelaxe adierazten da. N minus hemen jarriko dut, adierazteko konzentrazio txikiago daukala. Orduan, kasu honetan, eremu elektrikoak forma hau izan behar du. Hemen, gorri hauek bezala, eta hemen, txuriak bezala, malda txiki horrekin.
Horregatik, hemen behar izan behar dugun dimensioak hau fabrikatzeko, izan behar dira hau txikiago, hau baino. Eta hauen formulak ere atera egin dituen. XN eta XP. XP, deitu behar dudala ja, diodo zehatzonek behar duen luzera, hasi behar N, N-erekin. XN, diodo honek behar izan behar duen luzera N aldean, hau, XN, LN deitu behar dut. Eta sartzen baldintza, sartzen badut, atera egin dituen ekuazio horietan, hor laxe geratu behar zaigu, bi epsilon Q, bat zati ND, bider VBR. VBR. Hau haundia denez, hau ere haundia. VBR haunditzen ari garenez, hau ere haundia. Horren, hau fabrikatzerakoan, luzera hau, diodoaren luzera hau, hau baino handiago izan berko da. LN, hau baino handiago izan berko da, diseinatzerakoan. Eta XP-rekin egiten badegu, ze luzera behar du gure P aldeko material horrek, harriko eskor horrek, horre egiten baditugu aritmetika batzuk eta bar, atera bar zaigu, hau izan berko dela, hau baino altuagoa. Aurreko LN hau, zeren egin dezakegu hemen aritmetika pixka bat, bider ND zati NA. Begira, luzera hau, bider zer bidala txikia konparatuta honekin. Txikia, handia, txikia, handia. Eta hau izan berda, LN baino txikiago, hemen daukagun bezala. Zergatia hau izango zen, bergatazte horren besteko rolloa formulekin. Oinarrizko ideian ikuste hemen egin ditugune baldintza guzti hauek kasi garrantzitsuagoak dira. Nola baitu lertzea, hemen gertatzen ari dena. Bale, orduan, zer ari da gertatzen orain beste aldeko baldintza honekin, zer ari da gertatzen erresistentzia honekin. Bale, egoena berri honetan, material guzti honen, bueno, hau izango zen horlaxe, bene, adibidez, zilindro bezala, P motatako harriko eskor bat zilindro bezala, eta hemen N motatakoa horrelaxe. Hemen N, hemen P. Horrelaxe, forma hau izango zuen. Zer gertatu behar da orain, material honen erresistentziarekin. Izan behar dela, onena, gehi onena. Erremat totala. Izan behar da, nahiko, izan behar da, ie bakarrik onena. Zeren, hone dauka erresistibitate txikiagoa, hau oso dopatuta dago, orden material guzti horren erresistibitate, izan behar da, gutxi gora bera alde hortakoa, zeren gutxi gabitza dopatzen. Eta honen formula zan, erresistibitatea, bat zati Q, U, N, N, D, erresistibitatea, bider LN, zeren honi LN luzera eman diogu, gutxienez, bider LN, zati zabalera, zati azalera hau bakatu. Parametro berria diseinatzeko, gogoratu. Erresistenzia honen helburua da txikia izatea. Orain arte, azalera hori ez da sortu inune. Horren begira. Egin behar duguna, efektu hau izitziateko, izan behar da, erresistenzia hau txikitu, azalera haundituz. Hoxe da oraintxe geratzen zaiguna diseinatzeko. Hemen, azalera hau, sistema honen edo material hauen, azalera haundituz, erresistentzia txikitu behar zaigu. Erremat. Hau esik izango ziren. Diseinatzeko baldintzak. Zabal egin eta gutxi dopatu N aldea. Eta zergatia hau dena. Aldiz, nahi badugu zener diodo bat diseinatzea,
fabrikatzea, edota jakitea nola den barrutik, zehazki, atalontako altura edo maila berdinean, zener geometria. Hemen, nahi genuen, haustura tensioa bajua izatea, zener efektu hau izateko eta erabiltzeko tensiori. Hortarako, hoberena da, dopaketa haunditzea, ederki. Dopaketa haunditzeagatik, erresistentziak txikitzen dira. Materialen erresistentzia murriztu. Eta gainera, asko dopatzeagatik dimensioak ere murrizten dira. Beraz, dena ondo, hemen zago konpromisurik aurkitu beharrik. Zeren, asko dopatzea erraxa da. Gero, zuzenean dagoenean, hau da, ona honentzat, eta gainera, txikiak egin ditzakegu, erentik erresistentzia txikiago izateko. Beraz, hemen izan dugun rollo guzti hau, hauek diseinatzeko, hemen, zuzena, erraxa, naturala. Bale. Eta orain, forma gehiago emateko esan dizudan gauza guzti zakarra hori di. Adibidea. Gure lagunak, adibidea. Edo ariketa. Adibidea. Gure lagunak behar du pene juntura bat diseinatzea, aplikazio batentzat. Diodo azterle batena. Rektifikadore bat. Artezlea. Aplikazio batentzat. Eta behar dugu, zuzenean dagoenean, erresistentzia txikia izatea. Eun miliokoa. Resistentzia txikia, malda handia hemen. Aplikazio horrentzat horrela xe behar dugu. Egin ez hori, zuzenean dagoenean. Eta nahi dugu tensio inberso altuak jasatea. Nahi dugu 1200 voltio jasatea inbertsoan. 1200 voltio arte nahi dugu ebakita egotea diodori, erregabe. Aplikazio industrial batean. Balio tipikoak dira hauek, Eta, eskatzen digute, diseinatzea diodo azterle hau, artezle hau, diseinatzea diodo bat. Betetzen duela hauxe. Zer behar dugu hemen jakitea? Hemen behar dugu jakitea, batez ere, kritikoena da dopaketa hau. Hauxe izango zen lehen biziko aldera. ND. Zenbat izan berko da? Zen hemen nagusia da hori, konzentrazio hori, bestearen aurretik. Hoi, behin erabakita ere bai, ze dimensio behar dugu. LN. Urtzen dugu silizioa, dopaketa horrekin egin dezakegu, ze dimensioa, eta baita ere, azalera, klaro. Ese. Aplikazio edo balio industrial zehatz hauekin, dakigunarekin, atera ditugun formula guzti hauekin, zer aterako zen hemen. Egin ditzagun zenbakiak. Lehen da bizti, jarri behar ditut hemen, konstanteen balioak. Permitibitatea, siliziaren permitibitatea, kargak eta siliziaren eremu maksimoa. Bakarrik, kuriositatez, ia. Nun jarriko dut, hemen. 8,9, ez ditugu erabiliar, baina bada bakarrik ideia bat izateko. Radiometro bakoitzeko.
permitibitatea. Elektroaren karga, 1,6 bider amar ber minus emeretzi kulon. Eta silizioak jasan dezaken eremu elektriko maksimoa, bere loturak apurtu arte, 300 kilovoltio metro bakoitzeko. Kilovoltio, zentimetro bakatu, zentimetro bakoitzeko, eta pasatzen badegu metrotara, 30 megavoltio metro bakoitzeko. Konstanteak, materialarena, karga elektroiarena, permitibitatea. Balio errealak, ze konzentrazioa behar dugu, lotura hau lortzeko silizioan. Hauxe zan, konzentrazioa eta tensioa lotzen dituen formula, baina arteslearen kasuan, hau, simplifikatzen dugunez, hauxe genuen. Begira. Hau materialarena. Hau 1200 esaten digute. Hauek konstanteak, eta konzentrazio hemendik bakatzen badegu, osea, formula honetatik bakatu dezakegu, hauxe da lotzen ziguten da tensioa eta hortatik, sartzen baldin baditugu balioak eta bar, hauxe ateratzen zait niri, 2,1 bider amar ber hogei metro kubiko bakoitzeko. Konzentrazioa beti zentimetrotan ematen dugu, eta grafikatan ere bai, orduan hau pasatzen badegu zentimetro kubikota, 2,1 bider amar minus amalau, metrotik zentimetro eta bisalto denez, 6 zentimetro kubiko bakoitzeko. Hauxe da, konzentrazioa. Asko da, gutxi da, gogaratzazue, zenbat atomo zeuden 10,52, uste dut. 10,52 atomo silizio, zentimetro kubiko bakoitzan, ez da horren beste. Ez da horren besteko. Bai, bajua da. Konzentrazio bajua da. Zen gehiatik dopatu dezakegu, ber 18 arte. Ze luzera behar dugu? Begira, ze luzera behar dugu? Atera dugu konzentrazioa, haure eman digute, eta luzera hemendik kalkulatu dezakegu. Lotuta daude, hemendik ateratzen badugu. Hau atera zaite niri, begira, eta hau datu berria da. Orain arte zuen dako dana berria da, konzentrazio balioak hau ez dira normalak, baina begira, diodo industrial bat jasateko 1200 voltio bere muturren artean, osea, berak mozten ditu 1200 voltio alde batera eta bestera uzten du pasatzen, bakizu zen bat ateratzen den hau, siliziarekin egin da. Asko ez, 1200 voltio jasateko, badirudi asko behar dugu, hau handia behar dugula ez, bakizu zen badan. Gure hile batek 50 mikrometroko diametroa dauka gutxi gora bera. Eta bi hileren zabalera behar dugu bakarrik. Osa oso dimensio txikiekin egin ditzakegu aplikazio hau. Horregatik nahi genuen hontzaile gatzea. Rollo guzti hau, bieguneko rollo guzti hau. Horre jasan dezake 1200 voltio inbertsuan. Intensitateari pasatzen utzi gabe. Gante, Oso garrantzitsua da hori, horren txikia izatea, aurrerago gauzak integratzeko. Eta zergatia, pues hemen txikusi dugu. Bale, gauza da orain, falta zaiguna diseinatzea da, zabalera. Bueno, zabalera ez da horren garrantzitsua, baina diseinatu ezagun, zabalera. Zabalera nun genuen, zabalera hemen. Hemen ez dugu balio hau. Hau bai. Baina hemen, eta ariketan ere horrela eskatzen dizugu, hau da resistibitatea. Silizioaren resistibitatea, konzentrazio horrentzat.
Eta hemen ariketan ere eskatzen dizugu, ateratzea ariketa hontan behar dugun balioa, errestibitatearen balioa, grafika batetik, horretan duzuen grafika batetik. Konzentrazioaren arabera, badaukazue hor resistibitatea, ohmio zentimetrotan, uste dut, balio logaritmiko batean. Logaritmikoa denez, hau honek jarretzen du. Amar berbost, lau, iru, bi, bat. Amar, bat. Konzentrazioaren arabera nola jaisten den resistibitatea. LN, zer ze balio bakatu? Hau, formula, guai. Formula orokorran daude biak. Lehenko uneko formulan, hemen simplifikatu dugu, honen hau kontuan izan da, simplifikatu dugu pixka bat. Hemen ere, hau daukagu, hau kendu dugu. Hauxe. Bai, gutxienez neuri hori. Baina ez daukazu handiago egin beharrik, ez? Horta, ez da. Eta orain nenbilen silizioa. Dopaketa hori duen silizioaren errestibitatea ateratzen datu bezala. Ez dikut eman, baina grafika hortan daukazue, 27. horrian edo. Eta hau jeisten da, amar ber... Jeisten da, hemendik. Onutza, ez dakizeo paketarekin. Amar ber, zen bazan, amar ber, amasei, uste dut baet. Osa, asko dopatu gabe oraindik, errestibitatea jeisten da, 7 magnitude. 1.000-tik batera. Kasu honetan, gauza da, grafika honetan, daukagunez balio hau, barkatu, hau, demagun hemen dagola, hemendik ateratzen baduzu erresistibitatea grafika hortatik, gutxi gora bera niri ematen dit, 30. Ro. Bai, horrentzat, grafika hortatik, 30 ohmio zentimetro kubiko bakoitzeko. Bera, gutxi gora bera hor, 30. Amar ber, 14. Gutxi gora bera, Orden bauko errestibitatea, nala hau. LN kalkulatu dugu, RN ematen digute, aplikazien. Orden S atera dezakegu, S izango zan. Ro. Orain grafikatik aterata, LN aurreko atalan kalkulatutakoa, eta azpian R-mat. Aplikazioan eskatzen digutena. Hemen ere hurbiltzen gaude. Materialaren erresistentzia da onena eta onena. Baina horren txikia izan berdanekin gabiltza da bakarrik. Eta hau, jarri ezagun balioak, balio praktikoak, bagitzen zenbat ateratzen den hori, 2,4 zentimetro karratu. Azalera bezala, karratua egiten badegu diodo hau. Atera besteko hemen, 80 mikrometrokoa, eta azalera hori hau karratu izango balitz, hau izan daiteke 1,25 zentimetro, eta hau ere, 1,55 zentimetro, 1,55 zentimetro karratu dira azalera hori. Orduen, diodo hori izan daiteke horrelaxeko azalera duena, zerbait ez, baina bakarrik 80 mikrakoa. Azalerak ematen digu askatasuna erresistentzia jeisteko. Hau txikiago neko baino, oraindik zabalago. Orduen, arazo hau saiesten dugu. Ese handiarekin, bueltatzen gara diodoren kurba elegante hortara.
Eman 5 minuto. Hemen errepikatu behar ditut. Hemen txaritu geha gaur. PN junturaren kurbak, direla diodaren kurbak, ja askotan marraztu ditugunak, baina jarri ditzagun hemen gauza guztiak elkarrekin. Hau ezatu dezaket, bai ez? Bat, zazpi ez, PN junturaren kurbak guztiak elkarrekin. Beste adibide bat. Ez. Edo bai. Venga, jak hemen ditudan. Adibidea, diodo artezle bat. Beste adibide bat, zener diodo baten diseinua. Zener diodo baten diseinua edo fabrikazioa. Adibideare bai, hau bezala. Adibidea jarriko dut, adibidea. Hemen, demagun, zener diodo batek behar duela haustura tensio baju bat 5 voltiokoa. Ez dira 1200, 5 voltio. Aplikazio horretan horrelaxe behar dugula. Diseinu irizpide bezala, behar dugu konzentrazioak altuak izatea, beraz, hartu behar ditugu biak berdinak. Ekuazioak simplifikatzeko. N eta P junturakoak aplikazioak berdinak. Eta bertatik, ekuazioetatik bakantzen badegu, ekuazio hontatik berriz, bakantzen badegu bat zati bi, epsilon Q, hau da, VBR eta Emax lotzen digunak, hemen bat zatienea, gehi bat zatiene de, berdinak direnez, horien geretzen da horrelaxe, bider Max berbi, hemen bakatzen badegu konzentrazioa, atera bertzaigu, 10/17 zentimetro kubiko bakoitzeko. Begira, ateratzen da beste kasu horretan baino altuagoa. Eta hemendik ere berriz LN ateratzen badegu, baldintza honekin, LN atera barzaigu, badakizu zenbat. LN izango zen, kasu honetan ez genuko aterako formula honetatik, baizik eta orokorretik. NA eta ND daudenak. Baina elkartzen dira. Bueno, jarriko horrela geratzen da bai. Epsilon zatiko. Bat zati hemen zeuden N eta hori, geratzen da bi N VBR. Betiko lehenguneko formula, baina hauek berdinak direnez horrelaxe. Eta hau ateratzen da 16 nanometro behar dugu silizioa izatea, 16 nanometrokoa, PN junturak. Bueno, biderbi izango zan, ez? Zeren hau da LN, LP berdina. Bai ez? Beraz, gure diodoa izango zan hau biderbi, 32 nanometroko hori luzerarekin, nahikoa izango zan, zener diodoa egiteko. Bai. Baina ez dira egon behar horrelako ariketarik. Ez dira egon behar, Atalontako galdera joan behar dira, hasieran jarri dizudan kargak, eremuak, kargen zergatiak, noiz elkartzen diren hori. Horregatik nahi nuen berrik ustea. Hau ez dugu galdetu behar formulak ez dituzu ikusti behar, lasai. Baina hau ikustea nahi genuen. Hau, eta benetazko zerbait, jakin da hor barruan zer gertatzen den, ze dimensioekin, eta zergatik. Zenerrak oso erraxak diseinatzeko. Eta hemen azalera ez da horren garrantzua, zeren horren dopatuta daudenez resistentzia bajoa izan behar da, beraz. Ez da kritikoa. Bale? Bai, bat zazpi eta atzen txiki bat. Grafika guztiak elkarrekin. PN juntura, kurbak, PN kurba osoak. Hau berriko uspen bat bezala da, Ide.
VD. Zuzenean dagoenean, erantzun hau genuen, fenomeno guzti horiek elkartuta. Hau empirikoki formula hau xetzan. ID zan. IS, saturazio, azetasun inbertso intensitate bat, balio bat, parametro bat, oso bajua, bider exponentea, VD, zapiene, tensio termikoa ken bat. Tensio termikoa ken bat. Hau ikusi genuen, eta esponentzialki oso azkartua gola. Fenomeno guzti honen menpe, ondorioz. Bale, hori junturan gertatzen dena, baina materialak daude hortartean. Eta erresistentzia bat dautenez, honen erantzuna izan behar da, oraindik motelago, malda txikiagorekin, zeren hemen genuen R mat ondorioz. Zala bi harriko eskorren erresistenzien batura, hause genuen. Hau beharrean, teorikoki, hause daukagut diodoaren erantzuna. Beti dezima batzutan, voltio batetik azpira. Eta gainera, ikusi genituen ere bai, fabrikazio tolerantziak direla eta hau fabrikatzerakoan benetazko hau da, hau da teorikoki. Izan ditzakegu, bueno, igual, erantzun hau, edo hau. Osa, tarte horretan egon daitezke gure erantzunak fabrikatzen dugunean. Fabrikazio tolerantzia 200 milivoltioko inguruka, plus minus 200 edo 200 milivoltioko usteot. Edo plus minus, behar takit. Plus minus igual gehiak iruditzen zait. Bale. Esponente hori jarraitzen du horrelaxe, hemendik, negatiboa denean hau oso bajua da. Hemengo balioa gutxi gora bera IS hori da. Balio txikia, 10⁻⁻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 ⁻
zerbait, osea, prozesu termikoen gitik, inbertsuan daudenean elektroien bat ateratzen da, eta intensitate bat badago, baina oso txikia. Eta gero, VBR, tensiora hileratzen garenean, zener kasutan hori VZ esaten dioguna, positibo hartuta, hau azten da berriz gidatzen, atoa makina. Hemen ere badago resistenziatxo bat, baina oso bajoa da ere bai, materialarena, klaro. Materialaren resistentzia. Eta hemen fabrikazio tolerantziak direla eta, pues, ditzen berdegu, erantzun bat, plus minus 200 milivoltekoa ere bai. Implikazio praktikoak ere bai, lana egin dezakegun intensitate maksimoak, silizioa erre aurretik. Intensitate oskor sartzen badegu, hori disipatzen da beroan, eta silizioaren temperatura maksimoa 135 grado zentigrado dira. Hortik gora pasatzen bada, badugu erretzen da, beraz, beti eman behar digute, zuzenean, forward, forward, egin dezakegun, izan dezakegun intensitate maksimo bat, diseinu irizpide bezala hartu behar degula, erdian egitea lana, gure aplikazioa erdian egin behar dugu. Eta kasu honetan, hau berdina, hau BR zenarena, eta hemen berdina. Izan behar dugu inbertsuan intensitate maksimoak, IZ, esaten zaiona, IZ max. Hortik azpira erre behar zaiguna. Eta esan bezala, hemen 0,6, 0,9 dezima horien inguruan gabiltza hemen tarte horiek sartzen. Hau izango zen, zeneraren apurtura, eta artezleak izan dezake hemen VBR, artezleak, eta hemen erreko zitzaigun. Osa, zener efektua hilegatu horretik, erreko zitzaigun. Kasu honetan. Artezlearena eta zenerarena. Eta hemen ere horreinik ere faltako zen, temperaturaren grafikako horiek ere jarri genituen. Temperaturarekin hobeto geratzen du, temperaturarekin horrela segotzen da. Baina hori badaukatzea. Atzen txiki bat, 10 minuto.